Akaso, horregatik sortu zuten Erdiaroan Urkiolako San Antonioren santutegia. Inguruko deabru maltzurrak eta espiritu zaharrak uxatzeko hain zuzen ere. Hala ere, errito paganoak ez dira desagertu. Harri baten inguruan bueltaka ibiltzea adibidez. Harri hau, energia misteriotsuz beteriko meteoritoa omen da. Lubizi militar zaharrek inguratuta, Urkiolamendiko tontor lau honetatik, Bizkaiko ekialdea zeharkatzen duen kareharrizko babeslekuaren bizkarrezurraren hasiera ikus dezakegu. Zornotzatik oso gertu dago mendilerroaren hasiera, Aramotzeko mendizerrako harri puskatuen sakanetik gora. Mugarrako gailur biluzian, estreinako mugarria ikusi dugu, eta pikotxarekin moztutako hormetan, saiarrek egiten dituzten abiak. Gailurraren oinetan hain justu, sakonera itxuko haranean, etxaburuko dorre zaharra dago. Utxik dagoen aitzulo baten gainean, eta horren barruan leize txiki bat. Diotenez, basurde izugarri bat bizi zen kobazuloan, eta urtero hainbat birjina emateko eskatzen zuen. Baina dorreko lehenengo jabeak lantzarekin basurdea menperatu zuen, eta ordutik aurrera jasotako babesaren truke, auzokideak dorretxeko jabeari ordainsaria ematen hasi ziren. Mugarra, eta parez pare, untzilatxiko tontorra. Bisita gutxi izaten ditu, mendigoizaleak ere ez dira onaino igotzen. Baina atxartealdeko horma lauetan gora igotzea baino gauza ederragorik ez dago eskalatzaile batentzat. Amildegietan zehar, lurralde magiko baterantz garamatzan bidearen lehenengo katebegia da Alluitz. Sekula desegiten ez den behelainoaren atzean, ezkutuan, euskal mito zaharren mendi sakratua dago. Anbotoko tontorrera iristear gaude, Mariren etxera. Ahaztuta dagoen antzinako erlijio baten amaren eta jainkosaren bizilekura. Anbotoko ekialdeko alderdia, harri lauz osatutako piramide perfektua da. Goigoian, dama biziden leizea dago. Leiotik beherantz begiratuta, 1000 metro baino sakonagoko jauzi izugarria ikusiko dugu, Euskal Herriko jauzirik handiena. Anbotoko damak eta bere seme-alabek basoak zaintzen zituzten, natura eta biztanleak. Eta hartzainekin eta ikazkin bakartiekin berba egiten zuten paraje honetako biztanle bakarrak baitziren. Duela oso gutxi arte eman digute jainkosarekin zituzten hartu emanen berri.
Baina atxondotarrak beti izan dira gizon zuhurrak, eta laster ikasi zuten ezin dela horrelako eta bestelako kondairetan sinestu. Arrazola herriska lasaiaren antzera, txoko bukolikoak eta itxuraz garbiak ere ezin izan dira luzaroan historiari bizkarra emanda bizi. Modernitatearen trenak duela mendebete zeharkatu zuen atxondo, Anbotoko erraietatik burdin minerala atera eta itsasontzi ingelesei saltzeko asmoz. Lurrunezko tren batek bide hau ireki zuenean hain zuzen. Duela 500 urte baino gehiago, haran honen jabea izan zen Martzanako jaunari, oiloipurdia jarriko zitzaion bere jauregiaren leihopetik eta familiaren kaperaren ondotik lokomotorea txistuka entzun izan balu. Baina ordurako Martzana jauna etxe hartatik alde egina zegoen. Betiko joana. Bizkaiko ekialdeko harana, Zumelegi ibaiaren ibarra da. Hementxe sortu zen Elorrio, 1356 urtean. Helburua honakoa zen. Muga, gerlari Gipuzkoaren erasoaldietatik babestea. Sortu zenean, ez zeukan elizarik, eta herritarrak kexu ziren mezatara joateko oinez kilometro bat egin behar zutelako. Eta bidean, babeslekurik ez zegoenez, otsoen eta bidelapurren erasoaldiak jasaten zituztelako. Bizimodu basati hura aldatuz joan zen denboraren poderioz. Elorrio hiri sofistikatu bihurtu zen, eta jauregi barrokoz eta noblezia tituluz betetzen joan zen. Euskal burdina, Amerikako zilarraren truke salduz eta koroaren menpeko zereginak eginez aberastu ziren elorriarrak. Elorriar haien artean Jara etxeko markesak zeuden. Edo herria harrizko jauretxe ikusgarri zapaindu zuten Tola gaitandarrak, markesak haiek ere. Elorriar sendien arbasoak oso aspaldikoak dira. Harana inguratzen duten mendimagaletan bata bestearen ondoan hilerri sorginduak daude, arginetakoa esaterako. Kanposantu honetan, sarkofagoen hilarriak eta inskripzioak 12 mende baino zaharragoak dira. Elorrioko mendimagaletan, sorpresa gehiago ere aurkituko dugu. Berriozabaleta auzo galduan adibidez, Amerikar kolonietatik etorritako kontulari batek bultzatutako bizimodua atseginaren eta erosoaren arrastoak topatu ditugu.